Terrorismoa goratzea leporatu dio Espainiako Barne Ministerioak Iker Rodrigori. Guardia Zibilak gaur goizeko 9 inguruan atxilotu du eta asteartean Auzitegi Nazionalera eramango dute. Iker Rodrigo Sorturen Bizkaiko Kontseiluko koordinatzaile ordea da. Barne Ministerioak dio bera izan zela Xabier López Peñaren gorpuari aireportuan egin zitzaion harrera ekitaldiaren antolatzaileetako bat. Goizean kaleratutako agirian ministerioak dio ekitaldi horretan etako kideak goratu zirela. Xabier López Peñaren familiak ukatu egin du harrera Sortuk antolatu zuela. Bai harrera eta baita hileta ere familiak eta lagunek antolatutakoak izan zirela diote. Horregatik Iker Rodrigo aske uzteko eskatu dute. Gainera, López Peña sendiak dio ekitaldian izan ziren etaren aldeko oihuak egin zituztenen ardura direla eta ez beste inorena. López Peñaren familia ez dator bat jarrera horiekin. Sortuk ere beste agiri batekin argitu du ez duela inolako parte hartzerik izan Xabier López Peñaren gorpuari egindako harreran. Iker Rodrigoren atxiloketa Alderdi Popularrari egotzi dio Sortuk, PPk legez kanporatzeak bultzatu nahi dituela dio eta dinamika horretan kokatu du Sortuk Rodrigoren atxiloketa. Gaur bertan estatuko fiskal nagusiak esan du azken aldian etako presoei egin zaizkien omenaldiak aztertzen ari direla Sorturen legez kanporatzea bideratu daitekeen erabakitzeko. Pudiéramos instar la ilegalización de algún partido político.